Metodologia aktiboen inguruan hainbat proposamen daude. Gauza askori esaten zaio gaur metodologia aktiboa. Baina metodologia batek hartu behar du irakaskuntza prozesu osua bere gain. Baina adibide bat jarriko dizue. Flipped Classroom. Metodologia aktiboa da, segunta nola erabiltzen dugun. Guk egin dezakegu metodologia aktibo baten barruan Flipped Classroom sistema erabili. Baina nik egiten badut ariketa ikasleei bidali etxera bideo bat ikusteko azalpen batekin. Baina eskolara iristen direnean azalpen hori entzun da gero, guk jartzen diegun tarea baldin bada, ariketa deskontestualizatu bateria bat betetzea bakarka, posible dana. Flipped Classroomekin hori ere egiten da, eta hobetzen du prozesua, baina ez gaude metodologia aktibo bat erabiltzen. Berdina bertatzen da, ikasketa kooperatiboarekin, ero talde elkar eragileekin. Proposatzen dieguna aurrera ateratzeko, izan daiteke berriro, ariketa deskontestualizatu bateria bat. Orduan, ez dago metodologia aktiborik. Eta gamifikazioa berdina. Eta metodologia aktiboek egiten dutena da, jarri ikaslea zentroan, zerbait proposatu egiteko, eta aukera eman, modu autonomoan irakaslearen gidaritzapean eta jarraipen zuzenarekin, etengabeko feedback horrekin, zerbait sortzeko, ekoizteko. Eta beste hirurak, horregaitik ez ditut kokatzenik metodologia aktiboetan. Eta 3 adibide jarri ditut. Proiektuetan oinarritutako ikaskuntza, erronketan oinarritutako ikaskuntza eta aprendizaje servizio deritzena. Horiek bai hartzen dute, hasieratik bukaerara prozesua eta testuinguru oso bat, ikaskuntza testuinguru oso bat eskaintzen die ikasle. Honek ezaugarri hauek edukitzea gure lanean, ze ondorio izan behar ditu. Ikasleei ikasegoera kontestualizatuak. Gainera, talde lanerako aukera eman behar die. Mundu errealarekin lotuta daudenak. Mundu erreala gelara, eta gela mundu errealera garrantzitsua da ere. Ikasleak paper aktibo bat eduki behar du, eta irakasleak gidatu egin behar du. Eta honek eramaten gaitu, Blumen taxonomiara. Hau da, 2001ean moldatuta Blumen taxonomia, eta hemen agertzen zaizkigu 6 pentsamendu mota, egiteko mota ezberdin. Gogoratu, danok dakigu zer den gogoratu kasu honetan ez du berak lotzen ulertzearekin, gogoratze hutsarekin, ulertu testu baten oinarrizko ulermena galdera batzuk erantzuteko, aplikatu, gogoratzen eta ulertzen dugun hori, nunbaiten aplikatu, testuinguru berri baten aplikatzen dugu, analizatu, gauzak beste modu batean ulermen sakonarekin dago lotuta, ebaluatu gure jarduna, gure egiteko moduak, modu kritikoan ikusten ditugun beste gauza batzuk ere, ebaluatu egiten ditugu, arrazoiak eman, hori defendatzeko, ez defendatzeko, eta sortu. Sortu beti ez da izan behar zerotik, sortu izan daiteke dagoen zerbait naztu eta berria egin, osea guk zerbait aportatuta modu berri baten aurkeztu, modu berri baten eraiki, zerotik zerbait berria sortu. Metodologia aktiboa eta ikasleak benetan aktiboak izan behar baldin badira, ezin da haien lana izan, joan, zerbait bilatu eta zuzenean guri entregatu. Metodologia aktibo hauen implementazioari zen ekarpenak egiten dizkio digitalizazioak, errestu egiten du, ezta? Edozein testuinguru gelara ekarteko aukera eskaintzen digu, dana dagolako gure ordenagailu horretan. Ikasleak ere, beste ikasle batzuk ere gelara ekartzeko aukera ematen digu. Toki eta momentu ezberdinetan, ikasleak talde lanean eta elkarrekintzan aritu ahal izatea. Formato ezberdin anitzetan askotan edukia sortzeko aukera ere ematen digu. Sortutako eduki horiek partekatzeko eta komunikatzeko, eta partekatze eta komunikatze horretan infinitora iristeko aukera eskaintzen digu. Irakasle hori lehen azaldudan bezala, jarraipen zuzena eta uneko erretroalimentazioa eta pertsonalizatua dena ematekoa,
ikasleak haien ikaste prozesuaren inguruko erabakiak hartzeko, ezta? Modu malgu batean. Nola egingo dut, nola ez dut egingo, nondik bilatuko dut, zer sortuko dut, zer erabiliko dut sortzen.